San Pablo apostoluak Efesotarrei, sendiok, zuen indarra jaunagan eta bere ahalmen handian bila ezazuen, jantzi itzazue sorien, beharroaren maltzukeriei gogor egiteko jainkoak ematen dizkizuen armak. Gure burruka ez da odolaren eta haragiaren aurka. Ahalmen eta indarren aurka bizik, mundu hirurontako buruzagien aurka, gizonak baino indartsuago diren hainbeko gaiztoen aurka. Har itzazue beraz jainkoaren armak, egun gaiztoan gogor egin ezazuen, dena garaik ondoren sendo irauteko. Zutik beraz, egia jarrikotzat harturik eta zuzentasuna bularrekotzat, eta pakearen berriona zabaldu nahiago eta kunienakotzat. Gauza guztietan hartzazue sinismena babesgarri, anitzariko dira etxaiaren suzko azko guztiak, arrezazue burutzat salbamena eta ezparatzat espirituarenak, jargoikoarentzat alegia. Orduero otoitz eta eskariak lehenez, espirituaren akozarekin, zaudeten erne, federen guztientzat otoitz egiten, baita geretzateren. Jaunak itzerdeko aukera eta hitz egokiak ematen zaizkidan, beldurrik gabe, evangelioaren misterioa zabaltzeko, giltzapeak egoera ere, haren anisakiak izanezkero. Egizue otoitz hartaz, behar bezala, mintzatzeko indarra izan dezadan. Jaunak esana. Erantzun salmoa, nire arkaitz da jauna. Bereikatua izan beti nire arkaitz den jauna, eskuok burura eta behatzo burrukara egokitzen dizkidana. Nire arkaitz da jauna. Kantu berri bat kantatuko dizut jainkoa, amarriko sartenez abestekoa. Erregei garaipena eman diezuna, David zure morroia onik atera duzuna. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa salutasen dinutik. Egin hartan karistoan batzuk joan zitzaizkion Jesusi esanez, atera zaitezten zoa zenetik, Herodesek hil egin nahi zaitu. Jesusek erantzun, zoazte, eta esan azlegi hori. Ara, gaur eta biak jarraituko du, diabloa kontatzen eta sendatzeak egiten, eta ez izango da nire azkenetea. Baina gaur biak eta ezik, nire bidean aurrera joan behar dut, profetarik ezin baidezakei Jerusalemetik kanpora. Jerusalem, Jerusalem, profetak hiltzen dituzuna, eta zugana bidaliak errikatzen. Zenbat aldiz, mundan izan ditudan zure semeak, oioak txikak erralpean bezala, eta zuek ez ditut nahi izan. Baina begira, hutsa gelditu zaizu etxean, eta nik diozuek ez nauzue gehiago ikusiko, hau esateko eguna etorriko den arte. Bere bidatua jaunaren izenean datorrena. Jaunak esana. Iturtzarean, bazuten alako toki oso berezia profetek. Israelen, esaten dezake profetek alako toki oso berezia eduki izan zutena. Baina horrek ez du esaten beti ongi hartuak izan zirenik, ez da beti ongi ikusiak. Askotan, pertsegituak izan ziren profetak, haien kontra egin izan zieten, harrikatu,
kasuan, profetek intitzen zuten ezaugarri oso importante bat. Baten bidurri gabe, berdin zen errege bati, haundizki bati, garaiateko farisea importante bati, apaiz nagusiei erosiki arpegia esaten zizkioten, jangoiko eguzenean, zer gauzek egiten zituzten justiziaren kontra. Eta lehen esan bezala oso bereziki boteretsu haurei egiten zizkieten justiziak salatu egiten zituzten. Eta horregatik askotan gaizki ikusiak izaten ziren, ez baitzuten hala erantzun nahi. Beste profezia klaseak, batez ere onak zirenean, gustora entzuten zituzten, profeta batek zegiten bazun, etorriko zela, salbatzailea hori gustora entzuten zuten. Baina profeziak ez zirenean gustokoak, esaten baterako Jeremiasek aldez aurretik irakatzen zuenean, Israelaria berriz ere desageratu izan zela, hori ja ez zuten gustora entzuten. Eta askoz ez ere gutxiago ere, garaietako inportanteek profetek arpegiak gauzak esaten zizkietenean. Jesusek hala egiten zuen, inongo arazorik gabe, halako naturalitatez gauzak esaten ziren. Eta beti aipatzen da bezala
zerbitzariok egiten dugun hau, zuretzat goresgarria izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen bainegu, fede biziz, haren biztuera itortzen, eta itxaroten sendoz, haren aintzazno etorrela itxaroten. Horregatik, santu eta ingenu guztiekin goresten zaitegu, beti eta beti abesten dizugula. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren izan, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasunera Frantzisko gure itasuntuarekin, Frantzisko gure hartzailearen ariz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan gure sendeak. Bereziki Jose Maria Suárez, eta Celino Manuel de Sousa, eta Izaskun erbiti. Harritzazu zure horpegiaren horretan. Erroki zatizkikoaren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, jagoikoaren Ama Maria Bautsuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu Santuekin eta gizaki guztietan, zure areskide izan diren Santuekin, haiekin bat
gure fedearen sakramento honek egin dezala gugan berak adierazten duena. Orain irudiz egiten duguna, gero egiaz eta bete eman dezagun Jesu Kristo jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikatza itzakela jainko guztietuna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eta